Ongi etorri ikusentzule zer modu zara, 9:30 ia, oraindik eman gabe, baina hementxe zuzenean bertatik bertara da hau, eta berriz ere hortzaudete ez duzue hutsik egin bejondizuela, zuek badakizue jakin ederki gainera 8 programa bertzerik ez zaizkigu gelditzen, onenak, eta zuek hortxe eguneroko hitzorduari eusten diozue, bai, ederki. Merezi duzuena, emanen dizuegu guk txukun prestatu dugun saioa. Gaur gainera, koktel berezi batekin hasiko dugu saioa. Euskara, gazteak eta artea. 3 gauza horiek uztartuta, gauza bat baino gehiago atera daiteke eta ederrak haunitz. Horietako bati helduko diogu gaur, grafitiak. Grafiti lehiak eta 3. urtez abian jarri dagoeneko Euskara elkarteen topaguneak, badakizu zer egin, 15 urte beteak baldin badituzu, eta pareta bat zuri ikustean sormenak horrelako astindu baten baldin badizu, eta artea sortzeko gai baldin bazara, emantzazu izena. Gainera, final handia Tolosan jokatuko da, badakizue herriaren 750. urte horrena dutela eta ospakizunera dabiltzela. Gusto baduzu, eh? 3 urte pasatu dira eta igarri egiten dira, eta horretaz aparte aldatu helburua berdina jarraitzen du izaten. Nik esango nuke bereziki aldatu dana izan dela paisaia, herri txiki batetatik herri handiagoetara pasatu garela, parte hartzaileak gero eta gehiago direla, eta egiten dituzten lanen kalidadera nik hor bai ausartuko nintzateke esatera jogoraka egin duela asko, nabarmen. Oso ezberdina da, pintada bat, izen hori erabiliko dut gainera, eta grafiti bat, ez? Biak dira adierazteko moduak, baina ez daukate, ezin dira parekatu. Espresatzeko gogoa, ez dakit, egiten dezu kalen zoze jendek ikusiko una, eta ez da geratuko zure etxen, pintzale zitezu, itaukezu kuadro bat eta kalen kolgatu. Baina, grazi gehiagoke, espraiakin, ezkitea. Azken alditan, zauden marrazten kalean, eta adibidez Tolosan da, jende guzia, zarrak, umek, eta jende guzia animok ematen, eta segitzeko la, egon zan kasu bate amona batek diru eman zigula, pintura erosteko. Konturatu gara hainbat urtietan gazteekin lanean, gazteak izate sortzaileak badirela, baina batzutan gertatzen dena da, egiten dakiten hori kaleratzeko, gizartaratzeko, baliabide eskasia eta arazoak eukitzen dituztela. Orduan, hori ikusirik esan gendun, eta sortuko bagendun lehiaketa bat gazteen sormen hori gizartaratzeko, beste alde batetik topaguneak lan egiten du Euskararen erabilera sustatziarren, ez da, esparru guztietan, eta esparru garrantzitsu bat gaztien esparrua da. Tolosan 750 urte betetzen ditugu aurten, eta antolaketa horren barruan, mota guztietako publikoa erakarri nahi dugu, bertakoak animatu, gehi kanpokoak erakarri. Eta egia da, ekintza berezionek gazteei zuzendua dago, beraiek parte hartze zuzena dute, inguruan sortzen diren tailer eta ekimenak erakargarriak dira beraientzako. Grafitia berez ez da euskal kulturan sortutako zer, bestelako kultura batetik eratorria da, eta lortzen ari dala, kanpotik beste kultura batetatik etorri dan zer gure kulturarekin uztartzea. Balio jendea zauteko, pintatzen jende gehiago zauteko, harremanak iteie, eta gero pixkanaka zoaz pintatzen, da hemendikan urte batzuta teknika hobetzen dijoa, eta jende gehiago zautzezu, Europako jendea, eta gero kontaktukin, area jutetzea pintatzea, mundu gehiago zautzea. Ezagutzeko modu polita bai horixe. Oraindik izena emateko aukera bat duzu, abuztuaren 31 bitarte eta informazio guztia topatuko duzu topagunearen eta Tolosa 750. urte urrenaren web horrietan sartu interneten eta topatuko duzu seguru erraz asko. Futbolean